Kaixo neskamutiak, ni eskuari naiz eta gaur Jakoba Errekondoren bizi baratzea liburua gomendatzera nator. Bere ilustratzailea Joseba Larretxe da, eta argitaletxea komunikazio biziagoa, argia. Ea ba, guazen astera. Lurrak esan zion, emaidan eta emango dinat, Jakoba Errekondo. Nik liburu gomendatzen dut, baratzari buruz hitz egiten duelako, eta trikimailu asko azaltzen direlako bertan. Udazkena da, eta oraingoan hainbat barazki landatu daitezke. Bertan, izurrite jaur egiteko gomendio paregabeak, barazki buruzko informazio zoragarria eta barra geri dira. Baratza jartzeko ideia hori badukazu, hau da zure liburua, dudari gabe. Izan ere, liburu honek lehen pausuak egiteko gida ezin hobea eskaintzen du. Baratzi bakoitza mundu bat da. Hasi zeure asmatu eta gauzatzen, sortu zeure eskola. Baten batek irotuta zaudela esango dizu, agian zeure bizitzako garai honenari ekitera zoaz. Nik mundu guztiari animatzen diot baratza bat sortzera, eta horrekin liburu hau eskuratzera. Baratze zainaren laguntzaile honena baita. Zero gorputzen mugimenduaz gehiago dakigu hankapean dugun lurraz baino, hala zioen Leonardo da Vinci-k. Utzi naturari zeuren baratzean bizitzen, bizi baratzea, garaian, garaikoa, garaiz.